dezakezuen bezala, orain ikerketa laboratiboan gaude, ingeniaritza eskolako ikerketa laboratibo batean, eta nire atzean daukaguna olatuen tanke bat da. Gaur egun, 25 metro luzerako olatuen tanke bat daukagu, hasiera batean pixka txikitsua zen tanke batekin lanean hasi ginen, eta luzera honek ahalbidetzen digu hainbat alor ezberdinetan lan egiteko aukera aurrera eramatea, eta gailu ezberdinak eskala txiki batean probatu ahal izatea. Tanke honek funtzionatzeko programa bat daukagu, eta programa horren bidez mundu mailan aurki ditzakegun olatu guztiak hemen eskala txikian egin ditzakegu. Olatu horiek egiteko, tankean 3 zati ezberdin bereizten dira. Lehenengoko zatian, olatuak sortu egiten dira, pala baten bidez. Tankearen luzera osoa erabili daiteke entzailu ezberdinak egiteko, gailu ezberdinak probatzeko, eta tankearen azken partea olatuak sortu diren, olatuen energia deuseztatzeko erabiltzen da. Ore for Citizens proiektuan, adibidez, helburu nagusia da itsas energia berriztagarriak mundura ezagutzera ematera. Kasu honetan, mundura baino txikitsuenen artean. Horregatik, egiten duguna da eskoletara joan, eskolan itsasdi ezberdinak eskaini, eta gure kasuan egiten duguna da eskolako ikasle horiek hona unibertsitatea ekarri, eta horrek alde batetik haientzako oso esperientzia polita da, zila unibertsitatea datoz, eta bestetik hona, hemen daudenean egiten duguna da Legoekin aktibitate bat, non gure ustetan eta esaten dugutenagatik oso ondo pasatzen duten, eta gu gure partetik ere helburu hori betetzen dugu, ze azken finean kontaktuan jartzen dugu itsasoko energia berriztagarri ezberdinekin. Proiektu honetan, itsas eguzki energia probatu nahi dugu, olatu desberdinak probatuz, gure proiektuko modeloek nola funtzionatzen duten ikusteko eta horrek itsaso zabalan izango lukeen egoera aztertzeko. Proiektu honetan egin dugun modeloa 1:20 eskalan egina dago eta 10 desberdinak probatu ditugu, baita konfigurazio desberdinak, indarrak neurtzeko eta modeloaren dinamika hobeto ezagutzeko. Le projet Ekeocéan, l'objectif c'est de faire des plateformes pour les panneaux solaires offshore. Et donc là on a juste ils appellent ça une cellule. Et là on réalise des vagues en essayant de respecter cette échelle pour tester la réaction du modèle face aux vagues et voir si ça résiste ou pas. Gure artean daukagun beste proiektu bat, PIBA-POE izena dauka, eta proiektu honetan Mutrikuko itsas olatu energia zentralaren maketa bat daukagu, eskala txikiagoan, eta bertan Mutrikuko zentral hori hobetzeko pentsatzen ditugun ideiak probatu alditugu bere errendimendua hobetu ahal izateko.